Badire urte batzuk kooperazio lanetan gabiltzala, hizkuntz kooperazioan, munduko beste hizkuntz gutxiagotu batzuekin, eta iruditzen zaigu batetik interesgarria dela horren berri zabaltzea eta ikustea zelan guk egin dugun ibilbidea erabilgarria zaien beste herri batzuei, eta horrek guri ere harrotasun puntu bat eman beharko liguke, eta gero bestetik egia da herri asko ari zaizkigula eskatzen laguntzaileak eta horrelakoak, eta helburua ez da horrela finkoa, baina norbait animatuko balitz egiten dugun bideo honetan laguntzera eta parte hartzera, helburuetako bat izan daiteke hori. Askok egiten diguten galdera da, emateko badugu eta jasotzeko zer, ezta? Eta jasotzeko badugu alde batetik argi eta garbi ikustea bakarrik ez gaudela. Ez garela martziano batzuk, gure hizkuntza gutxitu txiki hori zaindu nahi dugunok, eta asko garela, eta harrotasun puntu bat ere guk egin dugun bidea munduan ez da askotan egin, ez da hori batetik. Bestetik, komunitatearen izaera hori indigenek badutena, eta euren erroetara begiratzeko joera hori igual gu pixka bat galduta daukaguna, ez da, badirudi guk egin genuela hasieran izugarrizko bultzada, izugarrizko bide zaila egin genuen, baina nahiko ondo, baina orain, pixkat, ez dakit, profesionalizatu denetik, edo, ez dakit oso argi dauzkagun, ez dakit, beste zenbait gauza jatorrira begira, edo horrela, ez da. Eta horretatik nik uste dut ere, ikasi behar dela, ez. Guk emoten duguna da, alde batetik erakustea posible dela. Gu orain dela, badira urte batzuk ez, baina 60ko hamarkadan debekatua egon eta ez dakit ez, herri gogoz sortu zen mugimendu horrek eman ditu frutu batzuk, gure hizkuntza eurena bezala bazertua zegoen leku askotatik, eta gaur egun ia edo zer egin daiteke euskeraz, ez? Orduan hori bada modu bat zera. Eta gero bestetik, teknika importantea dela, ez? Edo ezagutzak asko laguntzen duela, bai linguistikan, bai pedagogian, bai politika arloan. Ikasketa akademikoak izatea importantea da, eta zera, baina baita ere gogoa, indarra eta sinistea, ezta? Eta nik uste dut hori dela zabaltzen duguna. Lehenengo egin duguna izan da, UNESCO katedratik Itziar Zabalek apurre planteatu du zein den munduko hizkuntzen egoera, zergatik den garrantzitsua hizkuntza berreskuratzea herri bati benetako indarra emateko, edo benetan burujabetza hori eskuratzeko, eta ze proiektu dauden orain mahai gainean. Bestetik, Maialen Sobrinok erakutsi du Garabidek ze proiektu dauzkan, eta proiektu nahiko interesgarri dauzka, bai formazioan, bai aholkularitzan, bai edatzean horrelako kontuak, eta hori ikusita gero bai zentratuko gara pixka gehiago NASA herrian egiten ari garen lan horretan. Hain zuzen ere NASA herrian egiten ari garen lanaren artean, helduen eskoletan egiten ari garen. Proiektua euri daukaten gabezia izan da metodologiaren aldetik. Gogoa asko daukate, gero ikasle gehiago dauzkate, ilusio handiakin dabiltza, apurrat gu 60ko hamarkada hartan genukan indar horrekin dabiltza, baina ematen dituzten klaseak askotan oso metodologia tradizionalakin ematen dituzte, eta ez dute oso emaitza ona jasotzen, aspertu egiten dira pixka klasean, eta orain gu ari gara pixka bat metodologia komunikatibo horren oinarriak erakusten eta horren arabera programatzen. Kurrikulum bat egiten ari dira, eta momentuz A bat unitateak, edo A bateko unitateak eta garatuta dauzkate, eta besteetan ari gara apurka urratsak ematen. Helburuetako bat litzateke gurekin dauden kide hauek honen bozgoragailu lana egitea, zabaltzea, hau egiten ari da, Euskal Herrian hau badugu, hau eskaintzen ari gara, eta maitza hori, eta gero norbait animatuko balitz Yucatanera, edo Maputxeen gana, edo Kitxuen gana, edo joaten, edarto. Gero, ez da izango erakustaldi praktiko, teoriko hutsa, saiatuko gara eurek ere ekarpen bat egin diezaieten nasei, hain zuzen ere A-bitik B-birako
prozesu horretan zenbait gauza proposatuz. Eta hortik ere emaitzatxo bat jasotzen dugun.